Aupa lagunak, zuekin Zigoreitor 3000 irratia. Gaur, otsailaren 3 da, asteazkena. Lehenik Jeffersonek gaurko menua eskainiko digu. Eso, gaur daukagu lekak, begarren platerra daukagu tortilla eta azkenengo jogurta daukagu. Orain, Zigor eta Ikerrek kirolei buruz hitz egingo digute. Aupa, gaur partidu importante bat eduki dugu. Real Madrilek Betisaren kontra bana gelditu dira. Uste genuen Zidanek aldatuko zuela taldea, baina gaurkoa ez da izan horrela. Gainera, Sergio Ramosek lesionatu da, karga muskular bat dauka. Agur. Kaixo laguno, gaur urteko partido importantena izan dugu. Barça Real Madrid partidua, klasikoa. Bartzelonak irabazi du 5-0. La manita egin du gaur Camp Nouen. Messik 3 gol sartu ditu eta baloia eraman du. Laugarrena Luis Suarezek sartu du eta azkena Neymar. Amaitzeko Cristiano Ronaldo lesionatu da jokaldiaren amaieran. Badirudi kataluniarrak sorteko daudela. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Naia, zein pelikula izango ditugu 2016an? Urte honetan, pelikula berri asko izango ditugu. Divergente trilogiako 3. pelikula aterako da. Leal, gure haurtzarako gogorazteko Buscando a Dory pelikula. Eta orain, zinemetan, La Quinta Ola dago. Zertara itxaroten ari zara, joan sarrerak hartzera. Ia izaskun, esaiguzu zer gertatu den. Pasaden astean zoritzar bat izan genuen Gasteizen. Gizon batek bere bikotaren umea bortxatu egin zuen. Umeak 17 hilabete zituen eta hau gertatu eta gero leihotik bota egin zuen, umea. Gizona kartzerean dago orain. Amaitzeko Markelek gaurko urtebetetxeak esango dizkigu. Azkenik zorionak Josefa eta Gomerzindori gaur 90 urte betetzen dute. Sasoia mantentzen dira hau. Mila esker Zigoreitor 3000 irratia antzuteagaitik, bihar arte.